Mairu Elegorretako koba da ikusten duzuena eta fama eman dion altxoraren bila ibili da zabein. Aurkitu ote du. Eta aurreratu dizuet, Xabin Fernandezek astebururako plana proposatuko zigura, eguraldi txarra denerako ere egokia dena. Legorretatik, Mairu Elegorretara inguru benturako Alex Ule izan du gidari. Hortxe ikusten ari gara. Egunon, Alex. Apa, Xabin. Mairu Elegorretako kobazuloa ezagutzera, etorri naiz? Hori, Bai, emaitik, baina robita goz minutura oinez, arrobei aztian. Oinez egin behar dugu emendik. Bai, oinez. Eta asko ahondia beharko dut, Alex? Bueno, zura zeik, normalean nire regulatza da. Regulatza da, ez da? Bai, bai, bai. Bizeko dugu, da, lehenengo referentzia. Referentzia, Mairu. Bai, Mairu, normalean da, Mairu Elegorreta, baina izen dut, oso luzea da, jendentzako da, Mairu. Eta nik aldatzen dut, zergatik da Mairu Elegorreta, ni Legorretakoa naiz eta jakin behar dut. A ber, Legorreta itxa ez dakit zergatik dauz hartuta, ne? Baina Mairu zer ikusi deko marirekin. Mairu. Nire herriak zer ikusirik badu. Baina, bueno, investigatuko deu. Baina, igual Wikipedia nik usi deko. Hauze da, bai. Iritsi gara. Ez prestatu garako gara sartzeko. Bai. Kaskoa, argia, eta fantasma izatzailearen buzoa, eta azpitik enkapa askorekin, sesi gaude. Ikusten badugu barruan, bazakit espirutaren bat, edo zorginaren bat, ba. Zorginarik ezakit ikusiko dugu, baina orain artez diazu esan, baina nik entzun dut koba hontan altxor bat ere badela gordeta. Bai, hori da. Marik ez dutako altxor bat, urrez beterik, zike, baina... Orain artez du inortopatu. Dau zuloak egindak barruan, baina ez dut inortopatu, da? Gaur, agian. Alex? Bai? Ba, uste dut topatu, da? Ostras! Altxorra, Zer da, zilarra, urrea, zer da di? Zilar kolorea du bintzat. Iste gut, ez, hor da urtantak, eh? Urtantak dira? Bai. Ez da, egatzen baina. Urrea ere badiru. Bai. Baina arrazoak atik ezaten dut hemen urrea dagoela. Da, inkultura dagoela. Gara. Alex, hau benetan leku berezia da, Hau da, zezen plaza. Zezen plaza. Zezen plaza. Da, leku... Garrantzitsunetariko bat. Hemen egiten dute kontzertuak. Hemen kontzertuak? Bai, hori da. Hemen egon da Mikel Laboa, egon da Lertxundi, abeslari famatu esnak. Mikel Laboak hemen abestu du. Bai, hori da. Baga biga iga, laga boga sega, zaizoi bele, armatiro pun. Zabin, gustora? Ederra, benetan. Mariren altxorra ez dugu topatu, baina esango nuke kobau bera dela benetako altxorra. Hori da. Zike, nahi duzunen egingo dugu txango asko duzagoa barretik. Ba, gultatu dugu. Gerrik asko. Zuri. Mariren altxorri gaben, baina polita benetan plana. Bai ederra koba eta baita inguruko bazoa ere.